Kontsesio azoka egunerako egitarauan lotzen dihardu Mendaroko udalak. Eta lotutako ekintzen artean, bada bat dagoeneko oihartzun handia izan duena herrian, gizon probak. Mendaroko 8 laguneko mutil talde bat, gizon probetako Gipuzkoako txapeldunen kontra lehiatuko da 800 kiloko harriarekin. Mendaroarrak estreineko sariko dira gizon probetan, baina gogotsu heldu diote erronkari. Mutrikuko Kalbarixoko probalekuan egin dituzte entrenamenduak, eta han elkartu gara eurekin. Bueno, zela animau zeate pixkatu gizon probetan hasteko? Nola animau behar. Mutrikuko Kalbarixoetan, Salbego, Ionek eta Gorixok eta hemen ikusi zen gizon probako saio bat, Gorixoko neske egin da. Da ikusi zen Mendaroko Felixa gunean, hor kontzesioko Felixa hortan atzaldia pixkat hilda gelditzen zela eta berdina itxo aukera bat ikusi zen, da gero Mendaroko eta Mutrikuko 8 gazte puntu ginean, da aurrea. Eta zela ikuste duzu zuen buru, ez dakit hilabete falta da, bada entrenatzeko astixen jokan, baina bueno, nola? Jakin da berrobikoak Gipuzkoako txapelduna dira, zaila, baina berreztian asko goizu izaten. Zer itxe zaizu zuri zailena? Zailena zer, petxoi bueltia ematea. Auspua? Bai. Eta ez dakit kiniela, zema plaza edo ze itxeko asmoa daukazue? Zema plaza enbiaz? Berta sortu da dinezko txarrez. Asko izango ja, baina, bueno. Zela ikuste dituzu zure atzeko mutil hauek Felixa gunean, ze espektakulo eman dezakete? Hauek sasoiko doz, hauek hemen ibiliko abia, baina beste gauza askotan ibiltzea da hauek ondo ibiliko hemen. Hauspu eta indarra ere sobran, da animuak egiteke. Zer izaten da hemen pixka zailena edo zer ikuste zuela? Zailena entrenamentuta etortzi izatea hemen. Entrena hau pixkat eta geoko guga jartzia. Kontraioek ezaia azkau eta hau zeitzen. Hemen plazan zabiltzate, han pixkat asfaltuan ningo dozuela entzun dugu, ez dakit, alderi badago edo? Ba, egote aldia, baina azkenien dana ikusi behar dugu, igualdia dana izatea aldia. Oain, bestiek ere igualtzu eukiko da. Aurretekin, atzetekin alde pixkat egotea, atzetekin ezko igualdionakin, referentzia azkazuz, igualditxarrakin igual lokatzaitea eta gehiago pehatzea. Zan nahi, plazan entrenatzia, ez dakit, pega izan daiteke gero asfaltuan inbiarreko lanerako? Ez. Azkenian ez da gaurrek zer ikusi. Azkenian da lano bat egitea eta bueltak ematen ikasi eta azkenian hemen ino asfaltuan berdintza izatea. Eta ez dakit, zure kiniela ze izango litzake zenbat plaza edo ze itxeko asmoa daukazue? Ez da, joan dio, baina entrenementu gutxin ditu da, ondo, irabazteko asmoa behintzat. ¡Venga, sorte! Venera, yo, tu mieta. Zenbat entrenamentu dara jazuez ja? Beste gauz ez, zazpigarren hori izango, horrekon bat izango. Eta alderik igartzen dozue, hasi sinatenetikan, ez dakit zertan daukazu egin jokan? Koordinazio bat dagoela eta gero filalenguetan, bakoitza bere aldetik, deskoordinata eta lan berdin egiteko doblenek hau eta horrekin zintekin bizkarreko eta zonaldako minak eta nekatzezea, baina azkenean koordinatuta eta bestera batea dizez gauzua pixkatu. Zuen puntu debilak ez egingo ditugu argitxu zeintzu dira zuen fuertiak? Gure fuertiak? Bueno, bastakit, azkenean grupo politiko dozu dut eta, ez dakit, indeusen entrenamentu gutxietagoa nahiko koordinatuta eta nahiko gogotzuk abiltza dintzate danok ere, así que ondo. Gipuzkoako txapeldunen kontra abixatze zarie, ez dakit ez dan erronka hunditxo egisa hola azteko? Bai ez, alatuko da eta, guke kontradizioa zein den ikusi gara gure etxagoaz, aldeun emango dut eta hortik aurrea nahi berdin dira egisezen kontra zein da, gure etxakon behar dugu. Bestiak etorri dira kontran nahi da, ez gure ingo.